gazte, ezagutzen duzu Atorrona proiektua? Atorrona es un intercambio que organizan los jóvenes de Necoechea, en la Euskal Etxea de Argentina, desde hace más de 10 años. Esan oso proiektu berezia eta polita iruditu zitzaidan. Alde batetik, proiektu honen helburu nagusia delako euskal kulturaren transmisioa eta sustapena, eta bide batez Argentina ezagutzeko aukera ematen digulako. Baldintzak oso sinpleak dira. 18 eta 30 urte bitartean izan behar dituzu. Idaia, zuk ordaindu, gainontzekoa ez arduratu. Euskal kulturari buruzko ezagupenak ere izan behar dira. Dantza, gastronomia, musika, zure proposamenak ere entzun. Bueno, uste aukera oso politxa dela Argentina ezagutzeko eta aspaldian ara emigrazioen euskaldunak ere ezagutzeko, beraien bizitza berrixea ezagutzeko eta beraien artean konbibitzeko. No es necesario tener ningún título, es suficiente con la experiencia y las ganas de compartirlo. Jun, Argentinara probatu nila puntatu nahiz bazaren. Eta mundial pasako zute, jende pilak ezautuko zute, ua da zoragarria. Gazteizko gaztetxetik animatu nahiz egituztegu Atorrona proiektura Argentinan animatzeko oso ondo pasako dezuela eta hemendikan besarkada estu bat ez nahi guztien partitik. Ezagutu behar duzu. Eman zure izena. Bueno lagun, Atorronara, animatu zaitez, garrote eta beti pozik, aurrea beti. Zuzara irria, zuzara berria, zuzara herri honen argia, zuzara irria, zuzara berria, zuzara herri honen argia.